Biruzarrerak bermatzeko errenta esku izateko aldaketak, iruzur gehiagorik izan ez daite zen eta sistema bidezkoagoa azor dadin. Errenta hau jasotzen dutene, eh, konako hauek azaldu behar izango dituzte. Lan aktiboak izan beharko dira. Lanean, edo talana lortzeko formazioan ez da bilenek, gizartea garapenari lagundu behar izango diote voluntarioen elkartetan esaterako. Honetaz gain, inork ezin izango du enplegu egoki bati uko egin eta soldata txikiak dituzten hainbat langileren kasuan errenta osagarri izanez, lan kontratu bat aurkeztu behar izango dute. Diru bermatzeko lege berriari esker prestazioetan ez da iruzur gehiagorik izango.